ekipo, zemuzate. Bueno, gaur 5 erronka proposatuko izkizuet, oain kalea atatzea da gaula, materiala behar deuna, baloi bat. Bale? Lehenengo erronka, oso erresa. Baloia gora bota, buelta bat eman eta irian hartu. Bai? Prest, baloia gora, buelta bat, eta baloia hartu. Berri zingoen, oain bestaldeaka. Gora, buelta bat, errez, ez? Hoizan lehenengo erronka. Bigarren erronka. Baloia bizkarrian. Aurreak abotakoet, goitikan, eta hemen airian hartzeko. Bai, hemen hartzet, gora, eta airian. Bai, nahi baezu erresa goiteko lehenengo, bote batekin hartu. Bota, bote bat, eta hartu. Erresa ez, hoizan bigarrena, hirugarrena alderantziz. Aurretikan bota, eta bizkarrian jaso. Bai? Orduan, ahi ba, bota, eta hartu. Bota, eta hartu. Ondo? Laugarrena. Gertuatu. Baloia hankatarte. Esku bat, hanka baten aurretik. Eta beste eskua, hanka baten atzetik. Beste hankan atzetik. Baloia eskatukoet, eta eskuen posizioa aldatu behar dut. Bai? Eskatu? Nahi bazue baloia pixka gora gota, eta aldatzen jun. Bai? Martxarte zuenean, zeitu ningo zu. Eta azkena, 5. Baloia ipurdian jartzen. Baloia eskatukoet, eta eskuak aurretik eramanez, hartu egin behar dut. Bai? Baloia ipurdian, askatu, eta hartu. Bai? Bale? Hau edia 5 erronkak, seguru lortuko dituzuela, ez bazaizu ateatzen pixka bat saiatuz, eta aprobetxatu kalean aldezuela baloi batekin, seguru batako zaizuela. Bale? Ostegunean goizanekin, olaz gehiago. Bale? Venga, animo!